Jardunaldiak, Josebak esan duen bezala, badaukak kultura eskolan bizi, lelo moduan, eta aztergai bezala eskola eta euskarazko kultur produktuen ikusgarritasuna, prestigio eta kontsumoa. Gai honen inguruan, interesa, kezka, erronka, badala, komentatzen haitu da, azken urte hauetan, zenbait ahotsu esanguratsu honen inguruan hitz egin dute eta azpimarratu dute sumatzen dela eten bat ikasleen eta euskal kultur produkzioaren artean eta badegula hor erronka bat. Ahotsu horien artean Iratxerena egon da eta horregatik gonbidatuko dugu sarrerako hitzaldi hau egiteko. Eskolan ere gaia hitz egiten aritu gea. Eta horregatik ekarri dugu gaia jardunaldi honetara, eta pentsatzen dugu jardunaldien ondoren ere honetaz hitz egiten jarraituko dugula. Jardunaldi aurretik ere, eskolako normalkuntza arduradunei proposatu genizuen inkesta bat egitea gaiaren inguruan, zuen ikuspuntua ezagutu nahian. Iratxek agian igual egingo dio referentzia inkestari, emaitza oso interesgarriak izan dira, eta eskertu behar da, zuetako gehienek erantzun zenuten oso denbora laburrean, eta benetan iruditzen zaigu hemendik gure reflexioan, hemendik aurrera egin dezakegun reflexioerako datu interesgarriak ere badirela. Sarrerako harra hauekin bukatuta, Iratxeren aurkezpena egiteko, saiatuko naiz oso aurkezpen luzia egiten. Iratxe Erretolaza, Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea, Euskal Hizkuntza eta Literatura sailean, UEUN ere literatur saileko kidea da, eta joan zen astera arte sail horren buru izan da, Amaia Serranorekin batera. Literaturaren irakuskuntzari buruzko ekarpen ugari egin ditu azken urte hauetan, eta baita kultur transmisioaren ingurukoak ere bai. Euskaltzain urgazle bada, zenbait hedabideren kolaboratzaile, Berria, Jakin, Euskadi Erratia, Idazmin, Zegatx, literatur kritikaria ere bada, eta gure artean literatur kritika feministan aintzen diretako bat izan da, formazio jarduera ugari zuzendu eta eman ditu, baita irakasleen prestakuntzan ere, eta 11 lan argitaratu ditu, 1000 ona izan artikuluak, liburuak, material didaktikoak, eta eraskotakoak izan kritikak, azterketa historikoak, antologiak. Ez dut aipamenik egingo, liburu eta artikuluen zerrenda luzia da, eta ezagutu nahi izan ezkeo, bai Wikipedian, bai Dialneten dauden fitxetan, ikausiko dituzue zehaztasunez. Eta mendik aurrera, esan bezala, hitzaldiaren izenburua izango da kulturak eskola zeharka dezan, irakasleak kultura eragile, eta hitza zurea da Iratxe. Eskerrik asko gurekin egoteagatik. Aukenduko dut, eta zure PowerPointa martxan jarriko dugu. Eskerrik asko Iñaki, aurkezpenagatik, eskerrik asko gonbidapenagatik, non zaudeten hori. Sakatu mesedez mikroa. Egunon, eskerrik asko Iñaki gonbidapenagatik, eskerrik asko aurkezpenagatik eta gonbidapenagatik, eta eskerrik asko hemen zaudeten hori, eta batez ere lehen aipatu den bezala pantailaren bestaldean zaudeten horiei, azken aldian pantaila gehiagitxo izan dugulako ere begien aurrean, eta estimatzen da ontarako ere tarte bat hartzea. Eta eskerrik asko orain aurkeztuko ditudan gogoeta hauek ez direlako nik bakarrik egindako gogoetak, badira askotan ez, jendearekin hitz eginda burura etortzen zaizkigunak, eta eskertu nahi ditut bide horretan batetik Iraleko lagunak, Iralen egon ahal izan naizelako halako ekarpenak eginez aurreko urte batzuetan, eta baita ere UEUko lantaldeari gogoeta hauetariko asko lantalde horren bidetik egin ditugulako elkarrekin guztiok. Hitzaldi honetan 4 urrats egingo ditut, esan bezala, Iñakik aipatu bezala, azken urteotako nire kezka eta kezka konpartitu bada, kezka kolektibo bada, kultura transmisioaren inguruko kezka hori izan dut buruan, eta lehenik kezka iturri horiek nondik etorri zaizkidan aipatuko dut, jada maila pertsonal batean. Ondoren hezkuntza arautuan ikusten dituen indargune eta ahulgune zenbait aurkeztuko dizkizuet. Nik une honetan hezkuntza arautuan kultur transmisiorako ze aukera ditugun eta ze ahulgune ditugun halako mapa bat eskaintzeko ahalegina egingo dut. Ondoren kultur hezkuntzaren erronka zenbait aurkeztuko ditut,
kultur hezkuntza zer den nire ustez, edo nik kultur hezkuntza nola ulertzen dudan adieraziko dut, eta ondoren eskuartean dugun denboraren arabera hainbat proposamen labur egingo ditut, han eta hemen jende batek erabili izan dituenak eta agian erabilgarri izan daitezkenak zuetariko batzuentzat. Hauxe nire mapa pixka bat kokatzeko hurrengo minutuetan. Nundi datoz kezka iturriak? Aipatu bezala, unibertsitatean ari naiz irakasle, 15 urte dela, eta 15 urte hauetan asko kezkatu nau eta kezkatu gaitu, eta nik egiten du lan pixka bat kokatzeko ikasle profila. Nik egiten du lan Gizarte eta Komunikazio Zientzien Fakultatean, baina baita ere Arte Ederretan. Eta beraz, nolabait, nire ikasle dira komunikazio esparruan arituko diranak, eta baita ere sorkuntza esparruan arituko diranak. Eta azken urteotan oso etengabe, eta ez da nire kezka bakarrik izan, irakasle askoren kezka izan da, 15 urteotan D ereduko ikasleen artean, eta bakarrik ari gara D ereduko ikasleen artean, ez gara ari bestelako ereduetatik unibertsitatera euskaraz ikastera etorri den profilo horri kontuan hartzen, D ereduko unibertsitate ikasleen artean euskal kulturaren ezagutzak sekulako atzera pausoa bizi izan du 15 urteotan. Alegia, ni sartu nintzenean, 2005 urte hartan, askoz gehiago zekiten euskal kulturaz ikasle horiek. Eta bada kezkagarria, edo guri iruditzen zitzaigun kezkagarri, azken batean ustez, printzipioz, egoerak bestelakoa beharko lukelako, pentsatzekoa da, egiturak baditugula, pentsatzekoa da kurrikulum bat badugula, pentsatzekoa da hizkuntza politikoak izan ditugula, hizkuntza politikak izan ditugula, eta beraz, azken 40 urteotan, ustez gure buruan badaudela arrazoiak pentsatzeko horrek aurrera pausoak egin beharko genituzkela lor horretan eta ez atzera pausoak. Eta horrek asko kezkatzen gintuen. Horrekin batera, komunikazio gaitasun ona duten unibertsitate ikasleak berriro ere eredutik jasotzen ditugunak, hortan ere ikaragarria da atzera pausoa. Eta egia da, ni hortan ere kezka handia nuela eta askotan aipatzen genuela euskara batzordeetan eta lakoetan unibertsitatean esan behartzela hori bestelako hezkuntza nolabait komunikatu behar genuela, eta hau da agian leku horrietariko bat ere, komunikatu behartzela eta benetan kezka hori adierazi behartzela nolabait horre eskuartzeak egiteko. Geroz eta komunikazio gaitasun okerragoekin datoz unibertsitatera D ereduko ikasleak. Beraz, ez da, profilak aldatu dira, egoera aldatu da, baina 40 urteotan hainbat bide hartu ditugu eta agian birpentsatu behar ditugu, 40 urte hauetan, azken 15 urteotan atzera egin badugu. Eta komunikazio gaitasunen atzera pausoa nun sumatzen genuen eta diot genuen unibertsitate irakasleon arteko hainbat forotan agertu delako hau eta euskara batzordeetan ere unibertsitatean. Euskara ikasle askorentzat hizkuntza funtzionala da, eskolako hizkuntza da, baina ez da adierazkortasunerako, emozioak adierazteko, bizipenak adierazteko hizkuntza. Ondo moldatzen dira euskaraz, ondo moldatzen diren horiek, ondo moldatzen dira, ingelesezko klaseetan moldatzen diren neurrian. Are gehiago, batzuk ingelesez hobeto moldatzen dira, ingelesezko kultura askoz gehiago kontsumitzen dutelako, eta adierazkortasunerako eta emoziotarako, ingelesezko kultura horretara jotzen dutelako batzuek. Beraz, guzti horrek kezka batzuk sortu zizkigun eta gainera guztia gure kasuan lotzen genuen ere kulturarekiko lotura horri. Azken batean, nire egoera, nire bizipen pertsonalean pentsatzen baldin banuen, azken egunotan egon da, Euskaldun berri, Euskaldun zar termino horien inguruko gogoeta ere, berrian atera zan erreportajea, kontzeptu horien arabera ni Euskaldun berria naiz, eta Euskaldun berri aretoan gaude, eta nik neure buruari galdetzen nion, ni Euskaldun berria da naiz, kontzeptu horien arabera, nire gurasoak
erdaldunak dira, ez dira euskaradunak, naiz eta euskararen aldeko, apustua ere baduten buruan, da horregatik eskolaratu gintuzten euskalduntzeerako, murgiltze eremu batean, baina euskaldun naiz, euskaraz bizi naiz, euskarazko kultura kontsumitu izan dute gaztetatik eta bar. Eta galdera hori buruan nuela, ohartzen nintzen, azken batean, ni euskaldundu nintzela batez ere eskolak euskaldundu ninduela ni batez ere, baina egia da, eskola garaian, duela 40 urte, eskolan txiki hasi nintzen garai hortan, kulturak bazuela, edo nire ustez, edo gaur egun dudan informazioaren arabera, eta agian okor nago, eta zuek askoz hobeto ezagutzen duzue, kulturak askoz presentzia handiagoa zuela, eta kultura bazela, euskarazko kultura, eta euskal kulturaren transmisio horrek, bazuela leku garrantzitsu bat. Niretzat hala ere oso zaila izan zen euskalduntze prozesu hori. Eta euskalduntze prozesu hori zaila izan zen, egoera guztia aldeko izan da, baina batez ere kulturaren bitartez euskaldundu nintzen. Eta oso gogoan dut, 18 urteren bueltan, euskaraz amestea lortu nuen egunura. Eta hori lortu nuen, eta oso garbi dut, kulturaren bitartez. Kulturak eta kulturaren bitartez modu pertsonalean bizitzen ditugun emozioak, bizipenak, edo taldean, musikaren bitartez, antzerkiaren bitartez, bizitzen ditugun halako esperientzia guztiek ahalbidetu zuten nik neure nortasunarekin hitz egiten nuen une horietan euskarak eta kultura horrek izatea halako leku bat. Horregatik eta bizipen pertsonal horretatik ere, eta kultura eragile banaizelako, azken batean eremua ere literatura da, eta horrek ere badu eraginik, hasi ginen gutariko batzuk pentsatzen, benetan gaur egun eskolan hizkuntza irakasten genuen eremuetan eta bestelako eremuetan kulturari zenbateko esparrua eskaintzen genion. Eta, hortik kezka. Ondoren etorri zen, 2018 urtean Euskarazko kultura kontsumoa, kontsumoren azterketa, Elkar Fundazioak egindakoa, Siadekok egin zuena Elkar Fundazioaren eskariz, eta hor datuek ere adierazi ziguten Euskaldunen erdiek ez zutela, erdiek baino gehiagok ez zutela kontsumitu euskal kultura, eta laurdenek ere ez zutela irakurtzen edabiderik ez libururik euskaraz. Horrek ere eman zigun guk intuizioz genuen halako kezkaren datu batzuk. Iñakik aipatu du zuek ere galdetegi bat osatu duzuela eta oso datu interesgarriak daude bertan, eta hor adierazi dute irakasle gehienek edo irakasle gehienen iritziz ikasleek euskarazko produktuak erdarazkoak baino gutxiago jotzen dutela euskarazkoetara. 98% adierazi duzue hori, beraz, argi dago, halako kontsentsu bat dagoela, eta kulturarak joera duten ikasleen artean oso argiki, 98%an esan badute irakasleek, berez, pentsatzekoa da, edozein testuinguru soziolo-linguistikotan gertatuko dela hori, ez dela, testuinguru soziolo-linguistikoak ez duela baldintzatzen ikasle batzuek euskarazko kulturara jotzea edo beste kultura batzuetara. Eta beste datu esanguratsua ere bada, irakasle gehienek uste duzuela ikasleek uste dutela euskarazko sorkuntza erdarazkoa baino eskasagoa dela. Ikasleen 82% uste du hala dela. Ikasleen pertzepzioa dela euskarazko kultura ez dela erdarazko kultura bezain interesgarria eta bar. Hor badugu ere ardura bat guztiok, ez da bakarrik euskalduntzean badugu ardura, euskararen komunikazio gaitasunak garatze horretan ardura dugu, baina euskal kulturaren inguruan sortzen ditugun imaginarioen inguruko ardura ere badugu. Azken batean, egia da, ikasleen imaginario hori seguraski sortu dela beste eremu batzuetan, baina hor agian ez dugu nahikoa indarregin edo besterik gabe, pentsatu behar dugu nola etorkizunean indarregin orrekatuagoa izan dadin eta interes hori ere ikus dezaten. 82% hori pentsatzen baldin badute asko delako.
Beste kezkaiturriekin amaitzeko, beste kezkaiturri bat ez dena gurea bakarrik, ez dena, esan nahi dute, euskalduntzean ari garen una bakarrik, eta iruditzen zait horri ere agian buelta zenbait eman behar dizkiogula, eta bada eleaniztasuna ezartzeko modua. Gogoan dut, Sevillako irakasle batek esan zuela nahiko oso kezkatuta, eta Sevillako irakasle batek oso kezkatuta, eta ingeleseko irakaslea zen, oso kezkaturi zegoela, murgiltze eleaniztasunak eta kasu hartan ingelesa sartu izanak eskolan eragin kaltegarria ekarri zuelako gaztelaniazko komunikazio gaitasunetan. Eta bestelako modu batzuk agian pentsatu behar zirela ingelesa ere irakasteko, baina eleaniztasuna nolabait ezarri bai, baina horrek kalte egin ez ezan, eta pentsaka gaztelaniaren komunikazioan kalte egin ez ezan. Eta jardunaldi haietan batez ere zeuden espainol irakasleak, eta denek hau batez esan zuten bai ala da oso kezkatuta gaude, ez? Eta orduan nik pentsatu nuen, espainol irakasleak ari dira kezkatzen ingelesa den sarbideak ekarri duelako haien komunikazio gaitasunetan halako txikitze bat, murriztapen bat, guk badugu kezkatzeko arrazoi bikoitza, testuinguru hortan. Eta batez ere nik uste birpentsatzeko garaiona dela, eta halako gunek ere erabili behar ditugula koordinatzeko eta bestelako estrategia batzuk ere etorkizunera begira pentsatzeko. Batez ere diagnostikoa egiten dugunean ez da asmoa, edo nire asmoa behintzat ez da, harrikastea besterik gabe, esateko, gure buruari esateko gauza batzuk agian ez ditugula ongi egin, edo ez dugula asmatu, edo lehen balio zuenak agian orain ez duela balio, ez bada guazen bide berri batzuk pentsatzea ikusita azken 15 urteotan egindako gauza batzuek agian ez dutela funtzionatu. Hortarako, pentsatzeko ze bide har dezakegun, lehenik honek harri dut euskuntzarautuko euskarri eta egitura iraunkorretan ditugun indarguneak. Ez nik uste indargune batzuk baditugula eta horietan arreta jartzea garrantzitsua dela. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako kurrikulunean euskal kultura zehar lerroetariko bat da kurrikulunean. Eta hori bada euskarri garrantzitsu bat, agian helduleku horri gehiagotan begiratu behar diogu, eta agian helduleku hori egin behar dugu edukiz bete, baina badago kurrikulunean. Eta lanketa hori eginda, eta jende askok egindu lan hala izan dadin. Orduan, hori euskarri garrantzitsua da. Badugu beste euskarri garrantzitsu bat, eta bada Nafarroan kurrikulunean kultura adierazpideek eta adierazpide artistikoek leku esanguratsua dutela. Nire ustez, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoakoan baino gehiago. Alegia, bertako kurrikulunean kultura adierazpideak eta arteak nortasuna eraikitzeko, komunitatea eraikitzeko duen gaitasuna eta funtzioa azpimarratzen da desente. Eta nik uste dut eskolan horregatik ere, eta lanketa bat egin delako, orokorrean artari eta sorkuntzari beste garrantzi bat eman zaiola. Horrekin ez diot euskal kulturari, diot orokorrean ondare kulturalari eta ondare artistikoari. Baina bada gure helduleku bat, euskaraz irakasten den gunetan, sormen eta bide artistiko hori euskaraz nola txertatu daiteke. Beste indargune garrantzitsu bat, Lapurdin, UPNan, euskal ikasketen graduan, kultur kritikan trebatzen dira profesionalak, ikasleak, etorkizuneko irakasle izango direnak, edo etorkizuneko kultur eragile izango direnak. Euskal kulturaren inguruko ikasgaia daude, edo kultur ikerketen ingurukoak. Eta hori diot, Araba, Bizkaian eta Gipuzkoan eta Nafarroan, adibidez, euskal filologiaren eremuan gutxiago trebatzen direlako ikasleak kulturan. Eta azken batean hori da katebegiaren, lehen katebegian, lehen katetxo hori da unibertsitatea. Unibertsitatean ez baditugu etorkizuneko profesionalak kultur eragiletzan eta kultur transmisioan trebatzen, oso zaila da ondoren lanera doazenean hortarako baliabideak izatea. Eta gainera, ez diegu zertan, badirudiez, irakasleek ez dute zertan guztiaren ardura izan, baina egia da, trebatzen baldin baditugu lehen katean horretarako, ari gara etorkizunerako, gure katebegi hori sendotzen.
gogoratzen dut UEUren inguruko jardunaldi batean, kultur transmisioaren inguruko jardunaldi batean, Ainara Gorostitzuk galdera bat egin zuela, eta galdera hauxe zen. Zenbatek ikasi dute hemen Euskal Filologia, eta hainbatek altxatu zuten eskua. Zenbatek uste duzue Euskal Filologia ikasi izanak lagundu dizuela kultur transmisioan eragile izateko, edo euskal kulturan zenbateraino trebatu zaituzten, edo baita ere didaktikan. Izan daiteke literaturaren didaktikan, edo izan daiteke kulturaren didaktikan edo hezkuntzan. Inork ez zuen esku altxa. Orduan, birpentsatu behar baditugu etorkizunerako estrategiak, ondo dago gure indarguneak nolabait identifikatuak izatea, pentsatzeko, adibidez, Lapurdin, hortan, baliabide gehiago jartzen badituzte, agian gehu ere unibertsitatetik hasi behar gara birpentsatzen eta lehen katebegi hori sendotzen joan behar gara. Gauza diote Euskal Filologia izan daiteke, baina gauza bera kazetaritzan, arte ederretan, komunikazioan, irakasle eskoletan, gauza bera nolabait gerora ere hezkuntza eremura joango diren profesional horiei begira. Beraz, lehen katebegi hori aztertzea oso garrantzitsua da, hor ari garelako etorkizuneko profesionalak azken batean trebatzen. Eta nik uste dut unibertsitatean badugula, eta hori autokritika badugula lan desente egiteko hor nolabait profesionalak beste modu batera trebatzeko. Beste indargune batzuk ere baditugu, beraz, eta nik uste dut, indarguneak buruan izatea garrantzitsua da, direlako gure argiak, ikusteko gauzak egiten direla, hor badaudela, eta azkenean, bideo horiek ere, horiek elikatzen segitu behar dugula, eta eredu ere bilaka daitezkela. Euskal kulturgintzaren transmisioaren gradu ondokoa dago uezin, eta sekulako lana egin du urtetan, eta segitzen du urtetan, eta formaziorako gune oso garrantzitsua da, eta unibertsitatearen esparru hortan behintzat, gradu ondokoa egitea erabakitzen dutenek, badute Euskal kulturan formatzeko gune bat, oso garrantzitsua dena. Eta gero egia da azken urteotan, irakasleak formatzeko guneetan, literaturaren didaktikaren eta kultur transmisioaren inguruko interesa nolabait agertu dutela eta ekimenak ere egin dituztela bai Iralen, bai Nafarroako EIBZ-etan, eta horrek bai Euskal Dimentsioa izeneko ikastaroekin, EIBZ-ak eskolako literatur kanona egitasmoa abian jarri du, eta nik uste dut hor badaudela eredu on batzuk, nolabait agian elikatzeko, gehiago saretzeko eta gehiago edatzeko aukera ematen dutenak. Bai, batek interesa balin badu berehala horiek sarean begiratuta topatuko du horien inguruko informazioa. Eta garrantzitsuena da badakit orain Iralerekin badagoela halako gogoeta prozesu bat, agian gogoeta prozesu hortan ere, kultur transmisioaren inguruko zeregin guzti hauek guztiok buruan ditugunak, izan daiteke, Iralek ere beste koordinatuta berritzegunekin eta bestelako gunekin halako lanetan egin dezake ekarpena. Bada indargune hauetan bada nire ustez ahulgune bat, gutako bakoitza da bilela bere aldetik. Lan handia eginez, baina orokorrean koordinazio, esan nahi dut, EIBZ-ak egiten ditu halako ekimen batzuk, Iralek egiten ditu beste batzuk, baina azkenean, badira gauza asko elkarrentzat eta elkarrekin eta konpartitu daitezkeenak, eta beraz lana nolabait eraginkorrago egiteko. Egia da, koordinazioa sendotzea garrantzitsua dela, baina hor egiten den lana berez oso baliagarria da eta eraginkorra da. Ahulguneak, zeintzuk dira halako indargune horiek baditugu, baina indargune horien testu inguruan zeintzuk dira nire ustez edo hartu daitezke ahulgunetzat. Euskara eta literatura moduko ikasgaietan bakarrik jorratzen da berariaz kultura. Salbo eta batxillergoko espezialitatetan, arteko batxillergoko espezialitatean edo lakoetan, horko ikasgaietan kenduta, euskara eta literatura moduko ikasgaietan soilik jorratzen da kultura edo aurrezkuntzan zeharlerro gisa eta hezkuntzan bestelako zeharlerro modura. Horrek zer dakar, hizkuntza eta literaturan askotan hizkuntza da oinarri,
hizkuntza gaitasuna lantzea, eta literaturak ere geroz eta leku gutxiago du. Baina, gainera egia da, hizkuntza eta literatura ikasgaia baldin bada, aukera gutxiago daudela literaturaz gain kultura ere lantzekoa. Orduan, birpentsatu beharko litzateke nire ustez, eskolan kultura nun, ze ikasgaietan nola bihurtu kultura zehar lerro. Esan bezala, kurrikulunean badago zehaztuta euskal kultura behar duela izan nolabait zehar lerro, baina ez daukagu kurrikulun zehaztuta, ez garatua, ez gauzatua. Ez daukagula gaurkotua, ze egia da, aipatu den bezala sarreran oso kontuan hartu behar ditugula gaur egungo profilak, gaztenak eta gurasoenak eta bar, eta testu inguru horren azterketa egoki bat egitea garrantzitsua da gure estrategiak eta lan egiteko moduak pentsatzeko, baina ez da kurrikulun hori ez dugula gaurkoturik da, ez dugula benetan edukiz betetako alako kurrikulun zehaztu eta garatu bat. Eta horrekin batera ez dago euskal kultura irakasteko material didaktiko edo baliabide adosturik ere. Norbaitek nahi balin badu euskal kultura irakatsi, izango da bere kabuz sekulako lana egitera bakidulako edo badagolako mintegi bat alako eskolan eta horretarako lanketa bat egiten delako. Baina ez dago beste gai batzuetan badagoen moduan euskal kultura irakasteko alako baliabide bat eskura dagoena modu errazean erabiltzekoa. Beraz, gure baliabideak ere hortara bidera ditzakegu. Baditugu baliabideak, baditugu egiturak, agian hori elikatzeko erabili ditzakegu. Eta nik pixkat askotan parekatzen dute hezkidetza planekin, iruditzen zaidalako hezkidetzan egia da egindako lan bat egokia dela, gauza asko gehiago egin behar direla, baina hezkidetzaren eremuan oso argi ikusi da hezkidetzak behar duela izan zehar lerro, zeharkatu behar dituela ikasgai guztiak eta ikastetxe osoa, eta kasu batzuetan aukera egon da ikastetxe batzuetan hezkidetza planak egiteko eta hezkidetzarako arduradunak jartzeko, beste batzuetan ez, eta sekulako lana gorre egiteko, baina halako sare bat eta egitura bat elikatu da. Eta nik uste dut euskal kulturaren transmisiorako bidea halako zerbait litzatekela, hezkuntzako kultura planak egituratzeko sare bat eraikitzea, hala egiteko asmoa duten edo aukera duten ikastetxeekin, egotea euskal kulturako plan horren arduradun bat hezkidetza plana dauden bezala, eta nolabait ikasgaietariko batzuk edo eskolako jardun batzuk norabide horretan kokatu ahal izatea. Eta horrekin lotuta, lan bat egingo duena hezkidetzan egiten den lanaren modukoa. Are gehiago, hezkidetza eta kulturarena ere, batera, jorra daiteken bide bada. Ze lasarte horian badago hezkidetza arduradun bat, eta Itxaso Garmendia esango du, segulako lana egin duelako, eta hortik baldin badago eskerrik asko, Itxaso Garmendiare egindako lanarengatik, berak proposatu du hezkidetza planaren arduradun da, eta proposatu du, eta garatu du hezkidetza plan bat, hain zuzen ere hezkidetzan landu nahi duen guzti hori euskal kulturaren bitartez garatzeko. Norri batean, bi behar horiek elkarrerikatzen dute eta norabide berean indarrak jartzen dira. Hezkidetza planekin egiten den lanetariko bat da, irakasleek ere kontzientzia hartzea, hezkidetzan badutela ardura hori, hizkuntza transmisioan duten arduraren moduan. Azken batean, nik uste dut irakasle gehienok badugula hizkuntza irakasle izatearen nolabaiteko kontzientzia. Matematikakoak ere badaki, bere hizkuntza ereduak izango duela eragina ikaslearen hizkuntza ereduan, bagerala nolabait hiztun eredu. Gauza bera ariketa bera egin behar da, irakasle onkasuan kulture eragile izatearen kontzientzia sustatzea nik uste dut garrantzitsua dela. Alegian nire ustez, kultur transmisioak ez luke izan beharko bakarrik hizkuntza irakaslearen ardura. Izan beharko luke nolabait eskolaren ardura eta irakasle guztiok ulertu beharko genuke ardura hori ere badela gure, baina hortarako lanketa bat behar da, ez da bide pertsonal bat. Hezkuntza arautua, ze bide ditugu nolabait elikatzeko hezkuntza arautua, ze askotan hezkuntza arautuaz beste egiten dira ekimen batzuk laguntzen dutena
hezkuntza arautukoa elikatzen. Alde batetik, Galtzagorri elkartearen ekarpena, ezagutzen duzue guztiek, handia da, eta haur hezkuntzan, eta lehen hezkuntzan, literatur hezkuntzan ekimenak egin ditu, eta horri esker, adibidez, Galtzagorri elkarteak egindako ekarpenari esker haur hezkuntzako eta lehen hezkuntzako irakasle askok izan dutelako, nolabait itsasargi bat, eta, agian elkarte horretan egin duen bezala, kultur transmisioaren bestelako eremuetan lana egiten balin bada, itsasargiak ere eraikiko ditugu, eta ondoren gaur egun badago etengabeko formazioaren filosofia, ez bada filosofia garrantzitsu bat guztiok duguna, irakasle izan eta ez izan, ez etengabeko formakuntza horri eta formazio horri garrantzia ematen diogu, eta hezkuntza arautuan kultura entrebatzeko ikastorak egin dira, baina hezkuntza arautuaz beste ere sortu dira gune oso garrantzitsuak eta askotan irakaslez betetzen direnak, ez? Nik baditut irakurle taldeak eta 80% irakasleak dira. Ez askotan irakasleek irakurle taldeetara, bertso eskoletara, sormen tailerretara, hitzaren eskolara edo idazle eskolara eta bar jotzen duten zuzen ere, agian hezkuntza arautuaren bide horretan edo lehen esan bezala unibertsitateko lehen katebegi hortan jaso ez duten formazio hori nolabait elikatzera. Eta hori eskertzekoa da, baina egia da halako bideak egituratzea ere garrantzitsua litzateke. Eta herri ekimen ugarik ere hezkuntza arautuan kultura jorratzeko bideak sustatu dituzte. Ezaguna izango duzuenez, artaziak ekimenak artea hezkuntzan barneratzeko ekimenak egiten ditu, eta ikastetxeek badute aukera nolabait askotan haiengana jotzeko, halako ekimenak egiteko, musikariak ikastetxeetan programa jarri du abian, ez? Nafarroako Euskara Zerbitzuak eta abian jarriko da, ez? Baita ere Araba, Bizkaian eta Gipuzkoan hurrengo ikasturtean, eta oso ekimen interesgarria herri ekimenetik abiatu zena, baina egituratuko dena hezkuntza arautuan, eta Nafarroako ikastetxeetan hala diote oso egin dute balorazio bat lehen urteen ingurukoa, eta oso ekarpen onak egin dira, bai euskaldunekin, bai euskaldun ereduetan, bai gaztelaniaz aritzen diren ereduetan. Ez nolabait, euskal kulturara hurbiltzeko bide oso interesgarria izan da. Erilare eta Axutek ere antzerkiaren eremuan lan egiten dute hezkuntza arautuan antzerkia txertatzeko, batez ere Ipar Euskal Herrian, baina hiru eredu hauek aipatzen ditut, badirelako hiru eredu herri ekimenetan jorratu direnak, batean artaziaken artearen esparruan, arte plastikoak eta performatibitatea eta esparru horretan, musikariak ikastetxean, musikaren eremuan, edo Elirale eta Axut, dantza eta antzerkiaren eremuan, eta zuzen ere baditugu, kasu batzuetan Nafarroan, beste batzuetan Ipar Euskal Herrian, adibide onak ekarri dituztenak ere kultur transmisiorako emaitza onak jada. Izan daitezke adibide batzuk edo haiekin lan egiteko, edo sortu nahi ditugun bide berri batzuk pentsatzeko. Ze algune ditugu hezkuntza arautuaz besteko eraginguneetan, askotan, batetik hezkuntzako kultura eragileen arteko sare sendorik ez dugula, ez herrialdeka, ez herrialdeen artekoa, ziur asko hizkuntza irakasleak baldin bazaudete hemen, ohartzen zarete hizkuntza irakasleen artean asko sare indartsuagoak daudela. Badaude ere guneak hizkuntzaren didaktikaren ingurukoak, jende askok egin du lan, unibertsitatean ere eta baliabideak jarri ditu. Hor badaude nik uste du sare sendoagoak, baina sare gutxiago daude edo kultur transmisioaren ingurukoak, edo baita ere literaturaren irakaskuntzaren ingurukoak. Bestetik herri ekimenak autogestionatuak dira, eta beraz iraunkortasuna ez dute bermaturik. Beraz, kultur transmisioan egiten diren gauza gehienak herri ekimenen bitartez daude, garatuak, baina horrek dakar, askotan baldintza honik ez dutela, eta beraz, agian hori ere elikatzea garrantzitsua da horiek sendotzeko eta iraunkortzeko, eta, nolabait ere sareak eta koordinazioa garrantzitsua izan daitekeela. Pixkat hori halako mapa bat ikusteko, nire ustez, non ditugun indarguneak, non ditugun ahulguneak, aurrera begirako mapa bat egin behar badugu, agian interesgarri izan daitekelako indargune eta ahulgune horiek buruan izatea.
Baina horrekin batera garrantzitsua da guretzat kultur hezkuntza zer den pentsatzea, ez? Eta pixka bat ikaslei galdetzen didanean nola irakatsi zaien literatura, nola irakatsi zaien ez bestelako kulture esparru bat, antzeko ereduen berri ematen didate. Eta ereduak ez dira izaten eredu berak, euskararen kasuan eta bestelako hizkuntzen kasuan. Eta nire esperientzia ere alakoa da. Bai nik literatura espainola eta literatura ingelesa ikasi nuen modu batera eta euskal literatura beste modu batera. Alegia, askoz kultura esperientziari lotuagoa egontzan nire kasuan ere literatura espainola ikasi nuenean edo literatura ingelesa ikasi nuenean, euskal literatura ikasi nuenean baino. Euskal literatura ikasi nuenean, hizkuntza irakastearen prozesuari lotuago zegoen, edo izen zerrenda bati, edo liburu zerrenda bati lotuago zegoen. Nik uste nuen, nire garaiaren aje bat zela, hala uste nuen, azken batean, egitura batzuk sortu berriak zirelako, ni ikaslei nintzen garai hartan. Baina, oraindik ere ikaslei hori galdetzen diegunean, kasu askotan ez guztietan, ze irakasle askok sekulako lana egin dute. Hau diot, hau beti da mapa orokor bat, eta agian hau entzuten ari zareten askok esango duzue gezurra da, nik bestela egiten dut lan, eta eskerrik asko, zehala egiten duzuen egi esker, nolabait gauza batzuek egin dute aurrera. Baina egia da, nahiko orokorra dela, galdetegi horietan, beraiek esaten dute, euskal literatura askotan ikasten dutela, edo izen idazleen informazioa, edo liburuak irakurtzea, baina liburuak irakurtzea etxean eta bere haien kabuz. Alegia, ez dela sortzen eskolan kasurik gehienetan diot, ze salbuespenak daude eta lan oso ondo eginak, eta hori nahi dut argi geratzea, ze hau da irakurketa oso orokor bat. Irakurketa orokor hortan, eta gainera Idurre Alonsok ere egin zuen tesia horren inguruan, eta halako datuak bildu zituen, ez da bakarrik intuizioz egindako ohar bat, kasurik gehienetan etxean irakurtzen zuten eta etzen sortzen eskolan espazio kolektibo bat kultura partekatzeko, kultura esperientzia partekatzeko. Eta azkenean argi dago nolabait kultura eta kulturtestuek irauten dutela, eta iraunarazi nahi baditugula, iraunarazten dutela, berreinterpretatzen direlako eta esperientzia kulturalak bizitzen ditugulako. Alegia, niri kontatzen didatelako, ez dakit, egontzela inoiz Lourdes Iriondo bat, edo egontzela inoiz Mikel Laboa bat, eta haren biografia kontatzen badidate, hor geratuko zait ala ez, baina niretzat hori ez da kultur hezkuntza. Aldiz, kantu bat entzutea, kantu horren inguruan hitz egitea, eta kantu horrek sentsazio batzuk sortzea, eta kantu horrek baita ere taldean sare afektibo bat, erritual batzuk sortzeko gaitasuna baldin badu, naiz eta jakinez norena den, horrek badu niretzat kultur hezkuntzatik. Azken batean kultura ez bada munduan leku hartzeko eta egiteko bidetariko bat, eta kultur esperientziek eta kulture imaginarioek lagundu behar digute gure nortasuna eraikitzen maila pertsonalean eta maila kolektiboan. Azken batean nik uste dut oso garbi izan behar dugula, edo nire ikuspegitik, nire kultur ikuspegitik, kultura bizirauteko oso tresna garrantzitsua dela. Bizirauteko, eta orain krisi honetan gaudela, bizirauteko jatekoa oso garrantzitsua da, hori lehenik, baina jatekoa izan ondoren, kultura oso garrantzitsua da, gure nortasunak elikatzen dituelako, gizaki bezala ditugun krisi, galdera eta behar eta min guztietatik askatzeko bide bat delako, ez da, kultura, ez badegu kultura ongi elikatzen ere irakaskuntzan, kultura bada zeintzuaren eraikuntzan laguntzen duen tresna bat, bai gure nortasuna eraikitzeko, bai jolasteko tresna bat, bai komunikatzeko tresna bat, hori elikatzen ez baldin badugu, azken batean pertsona bezala nik uste oso erren egongo garela eta baliabide askoz gutxiago izango ditugula egoera zailei aurre egiteko. Eta kontua da, guk euskaldun bagera, gure nortasuna, gure kezkak, gure existentziaren inguruko galdera handi guzti horiek
hizkuntza horretan ere nahiko ditugula askatu, edo gure nortasuna ere hizkuntza horretan nahiko dugula askatu besteak beste, bai, baina hizkuntza horretan ere. Gainera, kulturak ere ematen digu pentsamendu kritikoa eta irudimena elikatzeko tresna oso garrantzitsu bat, eta azken batean hizkuntzak zer egin behar du, ikasleak ernarazi, alegia, nolabait munduari ikuspegi kritikoz begiratzen irakatsi, eta baita ere irudimena sustatu. Azken batean irudimenak egingo du eta egiten du, bai modu pertsonalean, bai modu kolektiban, mundu posibleak eraikitzeko ariketa elikatzea. Eta gaur egungo egoeran, irudimena behar izan dugu hemen nola egon erabakitzeko, irudimena erabiltzen dugu guztiok egunero klasean oraingo egoeran nola komunikatu erabakitzeko, eta irudimena oso garrantzitsua da bizirauteko. Horregatik, kultura hezkuntzak elikatu beharko luken ere ustez, esperientzia kolektiboak sortzea eskolan, klasean, izan ikasgaietatik kanpo, nolabait taldekideen artean harremanak hobetzeko bide izan daitekelako eta elkar ezagutzeko bide izan daitekelako, eta gainera nolabait trukerako espazioa proposak sortzen baldin badira, ikasleek badutelako aukera, emozioak, sentsazioak, usteak eta iritziak trukatzeko, eta modu horretan garatuko dute batez ere lehen esan dugun komunikazio adierazkor hori. Kultur transmisioak ere balio digu hizkuntzan hankamotz ikusi dugun komunikazio adierazkor hori lantzeko, emozioak, bizipenak eta bar. Horrek ere, hori ere landuko dugu kulturaren bitartez. Transmisioaren adarrean, adar asko bereiztu daitezke, baina nik bi bereizten ditut nolabait laburtzearren, bata da eskuragarritasuna eta bestea birsorkuntza. Eta guk kulturaren transmisioan lan egiten dugunean ikuste dut bi adarrak izan behar ditugula buruan. Eskuragarritasuna da kultur ekoizpenak eskuragarri jartzea. Alegia, edozein irakasleren ardura, eskolaren ardura, hezkuntza sistemaren ardura izan beharko luke eskuragarri jartzea kultur ekoizpenak. Euskal kulturaren arloan sekulako zailtasunak ditugu horrekin. Zailtasunak ditugu duela 20 urteko liburuak ez daudelako eskuragarri. Ez daude eskuragarri, ikastetxe batzuetan bai liburutegia zaindu bada, baina badakigu liburutegiekin azken urteotan eta liburu zainekin murrizketak eta gertatu direla, baina bestela ere, baldin bagoaz liburutegi publikoetara, Koldo Mitxelenan ere duela 20 urteko liburuak daude fondo gordeetan. Orduan, baditugu eskuragarritasunarekin arazoak. Orduan, birpentsatu behar dugu nola egin kultur ekoizpenak eskuragarri egiteko ikastetxean eta ikastetxetik kanpo. Eta birsorkuntzaren eremua litzateke nola ze diskurtso sortu kultur sorkuntzaren inguruan. Eta hori bada irakasleok egiten duguna, baina bada hedabideek, kultur kritikak edo kultur instituzioek egiten dutena. Eta nire ustez, bi bide horiek elikatzea oso garrantzitsua da, sortzaileek egiten duten lan hori hartzaileen gana iristeko. Ez da bakarrik, ez da nahikoa gauzak eskuragarri jartzea, horren inguruko diskurtsoak eta transmisio lana egitea garrantzitsua da, eta alderantziz, ez da nahikoa kultur diskurtsoak sortzea, lanak gero eskuragarri ez baditugu. Lan horiek lortzea sekulako ariketa zaila baldin bada. Eta askotan euskal kulturaren kasuan hori dugu arazo. Bi eremu horretan nun ikusten ditudan nik ajea eskola bitartekaritzan, eskuragarritasunean edo birsorkuntzan, eskuragarritasunan esan bezala, eskola liburutegiak eta liburu zainak gutxitu dira, azken urtetan, eta liburutegiaren irudi hori eta liburutegia ulertuta, birformulatuta, eta modu berri batean, iaia liburutegia kulturgune bezala irudikatua, liburutegia kulturgunearekin eta kulturplanaren arduraduna bat izan zitekeen. Eremu hori birpentsatuta, eskuragarritasunarako halako espazio bat sortzeko aukera izango genuke. Eta gero beste joera bat da kultur sorkuntzak eskuragarri egiteko estrategia bateraturik ez dagoela. Eskola bakoitzak kasu askotan ditu bere baliabideak eta izaten da askotan hor dauden irakasle taldearen borondatearen arabera. Ez dago halako sistema bateraturik. Hemen ekarri nahi dute gogora
eta batez ere eredu batzuk jartzeko ikusteko lan on bat egiten ari dela, Markina Semengo herri liburutegiaren dinamika. Nolabait eskuragarritasun hortan egin duen, bai eskuragarritasunean, bai bizorkuntzan egin duen lana nolabait aipatzeko. Hor badago Igorri Duate izeneko liburuzain bat, beste liburuzain batzuekin ere lanean, baina berak koordinaturik, eta egin dute sare bat sortu, batetik, liburutegian ezin dutenez izan material osoa, ezin dituzte agian liburu guztiak erosi edo ezin dituzte izan aspaldiko lanak, egin dute halako katalogo digital bat herritarren liburuekin edo herritarren materialekin. Galdetu du herritarrei galdetu diete ea nor dagoen prest bere lanak maileguan uzteko. Eta egin dute halako katalogo digital bat, mailegutza herritar bat eta herrikoi bat sustatzeko. Horrek bi gauza ekarri ditu, batean gauza gehiago ditugu eskuragarri, baliabide ekonomiko gehiago izan gabe. Eta beste gauza bat ekarri du, jendearen artean, nik zure liburua dut, nik zure diskoa dut, nik aspaldiko bideo hori zuk etxean zenuena ikusi dut, sortu du halako komunitate afektibo bat ere kultur truke hortan. Oso irudimenez egindako ariketa bada, ezin da leku guztietan egin, baina nik uste dut Markina Semengo eredu horrek nolabait erakusten duela beste bide batzuk ere, agian orain arte buruan ez genituen beste bide batzuk ere pentsatu behar ditugula, batzutan baliabide gutxirekin ere bestelako sare batzuk elikatu daitezkelako. Birsorkuntzan aipatu dugun bezala, joeretariko bada eskolan diskurtsoak sortzen direnean, irakaskuntzan sortzaileak ez transmititu ohi dira orokorrean eta liburuak, lehen esan duan bezala. Eta beraz askotan ez dira kultura esperientziak sustatzen. Eta gainera esan bezala euskal kultura, euskal jabekuntzaren zerbitzura jarri izan da. Ez askotan literatura da euskal kultura izan dira euskara irakasteko bide askotan, ez diot beti, baina bide. Eta beraz esan bezala erronkak izango ziren adierazitako ahulgunek horiek nolabait egituratzea. Batetik, esan bezala, liburutegi horiek hezkuntzagune bilakatzea, sorkuntzak eskugoragarri egiteko, eta ondoren nik uste dut horrekin batera, eta unibertsitatera irakasleak etortzen zaizkigunean askotan kezka hori ere badugu, gaur egun baditugu kulturgune asko, badaude, Donostian ikuste dut, ni bizi naizen lekua delako, baina beste leku askotan ere, badaude kulturguneak eta kulturgune horietan agian egon dauteke musika desente, bideo desente, liburu desente, eta bar. Baina ikasleek ez dakite, unibertsitateko irakasleei esaten diezu liburutegira joan, eta zerbait bilatu, eta ez dakite nola bilatu zerbait, fondo gordeetan ibiltzea beldur ematen die, liburutegian sartu eta gauzak nola bilatu ere ez dakite. Eta askotan, agian ez da guk eskolan gauzak eskuragarri izatea, ez bada lantzea kulturguneetan gauzak nola bilatu. Eta benetan hori landu nola eskatu daitezken liburuak, nola zemailegoera dauden liburutegien artean, eta bartabar, ez? Bada gauza bat, gero norberak egiten du trebakuntza hori, adinen aurrera egin ala, baina agian eskolak ere lagundu dezake horretan. Eta gero badago beste kontu bat, biltegi digitalen transmisio lana. Badago sekulako lana eginda eremu digitalean, badaukazue hor zerrenda, orain ez dut aurkeztuko, baina dokumentu hau eskuragarri izango duzue guztiok beste dokumentu batekin batera, eta hortxe dituzue zerrenda. Badaude, gune digital ugari, kultur esparru bakoitzean euskarazko sorkuntzak eta bideoak eta materialak eskuragarri jartzen dituenak, baina askotan ez dira eskoletan hauek lantzen eta hauen transmisioa egiten. Eta adibidez, badok.eus, baduena app bat musika entzuteko eta bar, nik ikaslei galdetzen didanean, berriro ere ez, profil linguistiko jakin batzutako ikaslei galdetzean, ea badok ezagutzen duten, ez dute ezagutzen.
Beraz, eskolan ez da transmisio lan hori egin, eta agian halako gauza txikiekin lortu dezakegu, ez dira guztiak zaletuko, baina agian portzentaje batean lortuko dugu batzuek hori eramatea telefonoan, eta beraz, euskarazko talde berri bat sortzen den bakoitzean, halako mezu bat jasoko dute telefona. Izan daiteke modu txiki bat, eta gero ere guk egin ditugun baliabide batzuk, esan dut kultur eragileek komunitatean egindako baliabide batzuei ere bide emateko hezkuntzan. Eta birsorkuntzaren eremuan, nik uste dut, batez ere horre errepikatua dago 3. ideia, nik uste dut bi ideia nagusi ekarri nahiko nituzke hona. Batetik, iruditzen zait diziplina artekotasuna sustatzea geroz eta garrantzitsuagoa dela, alegia, askotan azken urteotan ibili izan garela literaturakoak gurean, musikakoak berean, komunitateak egin direla, eta batzutan oso sendoak antzerkikoak, zinekoak, baina oso bakoitzak berea elikatzen eta nahikoa lan, esan dut horru sekulako lana dagolako egiteko, baina iruditzen zait, une honetan iritsi dela nolabait disiplina artistiko eta kulturen arteko sareak sortzeko unea. Bai ikusgaitasunerako, bai estrategia konpartituak planteatzeko, bai eskolan ere, nik uste dut literatura lantzen denean oso garrantzitsua dela musikarekin egiten ari da, baina musikarekin egin bezala guk gai bat lantzen bali badugu, musika, komikia, antzerkia, zinema. Nolabait, arteen arteko harreman hori garatzea garrantzitsua da, nolabait kultur komunitate hori elikatzeko, kultur komunitate bereko sortzaile guzti horiek ikusgarri egiteko. Hori diot, ze iruditzen zait, 70ko hamarkadan, 80ko hamarkadan hori argiago zegoela, 70ko hamarkadako nolabait joera bati erantzuten zitzaiola, eta nolabait garai hartan arte disiplina guztiek elkarlanean egiten zituztelako estrategia gehiago, eta azken urteetan espezializatu gara, eta hori ona da, baina iruditzen zait zubiekin ere lan egitea garrantzitsua dela. Eta hezkuntza arautuan, lehen esandakoaren bidetik, zintzuk izan daitezke erronkak, material didaktikoak eta baliabideak sortzea, eta ardura ere gurea hortxe, unibertsitatea, euskal kultura zer lerro bihurtzea, eta kultura planak sustatzea izan daitezke bidetariko batzuk. Azken, hola pixka bat juteko zerbait, esan nahi dut, gauza hitz potolo asko esan ditut eta agian airean geratzen direnak, eta olain azken minutuetan adibide konkretu batzuk eman nahi dizkizuet, agian nik esan dezagun gogoetaren bidetik aurkeztu dituan hauek modu konkretuagora jaisteko. Aipatzen dudanean, disiplina artekotasuna landu behar dela, eta beraz, agian, kulturaren transmisioa, euskara eta literatura ikasgaian egin daitekeela, hor, aipatzen dut, eta esan bezala dokumentu hauxe ere, da dokumentu bat, ariketa jakin batzuekin, ariketa garatu batzuekin, hori ere eskuragarri jarriko zaitzue, eta antolatzaileek ere eskuragarri jarriko dute. Adibide bat, nik euskara eta literatura ikasgaian komunikazio gaitasuna lantzeko, bai ahozkoa, bai literatura lantzeko, erabakitzen dut doluak euskal kulturan lantzea, gai bat. Izan daiteke doluak, izan daiteke 36ko gerra, izan daiteke gai asko izan daitezke. Nik hori lantzeko erabil dezaket Media Lasturko eresia, ahozko literatura dena, balada dena eta dolua hitz egiten duena, hori harremanetan jar dezaket bertsolaritzarekin, eresi horietan daudelako lehenengo bertsolarien, lehenengo aurrekariak, eta gainera Maialen Lujanbiok eta bertsolari batzuek eresi horiek aipatu dituzte, eta baita Itxarobordak, beraien aurrekarietariko batzuen modura, hori uztartu dezaket musikarekin, Benito Lertxundi baduelako Milia izeneko kantu bat, eta kantu horrek egiten du Media Lasturko eresia kantura bihurtu, eta ariketa bat egin dezaket ikusteko Milia Lasturko eresiaren zer interpretazio egiten duen Benito Lertxundik, eta zaldaketa dauden, zer ez dauden, da pixkat egin dezaket lanketa bat, kultur esperientzia bat bizitzen dute ikasleek, gehi badago literatura eta musikaren esparruaren arteko gogoeta bat, kulturaz pentsatzeko. Ondoren badago Itxarobordaren Milia Lasturre bizitet poema egiten duena
lehen aipaturiko heresiaren berreinterpretazio bat, eta horrekin ere jolas dezaket, ikasleek ere ikus dezaten, testuak berrasmatzen ditugula testu batzuetatik hasita, baina ondoren ere aukera ematen dit doluak eta eresi konkretu horrek egindako bideak ere loreak pelikula lantzeko, azken batean lorea pelikula, Jon Garaño eta Jose Mari Goenagaren lorea pelikulak doluari buruz hitz egiten du, eta emakumeek dolua eramateko moduaz, eta hain zuzen ere Miguel Asturko bada, 15. mendeko eresi bat, baina emakumeen dolua da, emakumeek hildako senarrari egindako dolua hitz egiten du, beraz badagor josketarik eta bat, eta gero badaukagu euskeraturik Pako Rokaren Etxea komikia, hain zuzen ere doluaz hitz egiten duena, kasu honetan gizon batek hitz egiten du doluaz, beraitaren etxea ustu behar duenean dituen bizipenez. Eta bada euskaratutako komiki bat, eta bide ematen diguna ere komikigintza lantzeko. Disiplinartekotasuna lantzeko ariketa diodanean, pixka bat aipatzen dut ez askotan, ariketa batetik egin dezakegula sortu alako unitate bat, gai bat landuta komunikazio gaitasunak lantzen ditugu, baina gero ere kultur transmisioa egiten dugu, baina disiplina ugaritan eta horrek aukera ematen du ere ikasleak hurbiltzeko ez bakarrik literaturara, ez bada beste eremu batzuetara. Eta hori egin daiteke euskara eta literatura ikasgaian. Baina noski esan bezala, materialak behar dira hontarako. Nik ez dut esaten hau irakasleek egin behar dutela haien kabuz, ez bada guztion artean antolatu gaitezkela halako gauzak egin eta nahi duenak erabiltzeko. Ez dut esaten hau denik irakasleen lana ez bada etorkizunarako proposamen posible bat. Baina, esan bezala, kulturaren transmisioa egin daiteke giza zientzietan eta gizarte zientzietako ikasgaietan, eta horrez naiz luzatuko, adibide argiak girelako, baina 36ko gerra lantzen denean, Bigarren Mundu Gerra lantzen denean, hor hainbat bide egin daitezke, zinema dago, komikia dago, hainbat bide dago, 36ko gerra hitz egiteko euskal kulturan, kantua dago, tabar. Baina, kulturaren transmisioa egin daiteke zientzietako ikasgaietan. Agian, eta honak harriko dut irakasle batek aipaturiko adibidea, nire ustez oso ederra zena, eta ark esaten zuen, eta irakasle hori nahi ezpada, eta badakit oso ondo funtzionatzen dula, gertutik ezagutu balako. Matematikako irakaslea da. Matematikako irakaslea da, baina euskaldun berria ni bezala, euskaldun duzan, eta euskaldun bizi da. Eta orduan badukezka kulturalekiko bere kasuan ere esperientzia izan delako nirea. Kulturaren bitartez euskaldun dugara, eta kultur komunitatera ere atxikimendua besteak beste hortik etorri zaigu. Eta kezka handia zuen, naiz eta ikastetxea eredukoa izan, sumatzen zuelako musika ere ez zutela euskera zentzuten. Orduan ikaslei izan zien. Zer iruditzen zaizuen matematika-ariketak egiten ditugunean, musika jartzen bali badugu, oso ondo. Musika zerrenda bat egingo dugu, baina hortarako ekarri behar dituzue bakoitzak 3 kantu, baina 3 horietariko 2 euskaraz izan behar dute. Eta orduan taldean osatu zuten kantu zerrenda bat, beraiek ere digitalean zegoena eta ikasleiekin ere partekatu zena, eta klasean jartzen zuen. Eta esan zuen, proba egingo dut. Eta esan zuen oso ariketa polita izan zela, sare afektiboa sortu zelako, eta gero ikasleek batzutan momentu batean esaten zutelako, kantu hori da nik ekarritakoa. Eta bai, niri gurasoek entzuten zuten hau, edo lagun batek ekarri, sortzen zen, kantu entzuten zen bakoitzean, ariketa egindakoan, eta orduan batetik, euskarazko kantu asko ezagutzeko aukera zuten, baina ezagutzen zuten ikaskideen bitartez, ez? Eta, halako ariketak egin daitezke ere, beste, esan nahi dut, ikastetxeak benetan gogoeta egiten baldin badu, halako estrategia batzuk erabil daitezke leku batzuetan, eta oso azkenean, nik beti nire kiroldegian dudan gatazka bat, ez? Ze musika jartzen diguten, ni aldala geletara noa, eta ze musika jartzen diguten aldala geletan. Edo aerobik egitera noa, eta ze musika jartzen diate aerobiken. Ni aerobik egitera noa, eta bate jartzen digatigu, baina bakarra da. Beste asko jartzen diate musika. Hor ere, askotan jasotzen dugu musika jakin gabe zirrikitu modura, eta ikasleek horrela jartzen dute. Bariketa hauek daude, blaitze hori egiteko eskolan. Blaitze hori ez balin badugu kiroldegian, ze beste blaitze batzuk ditugu, edo ez balin badaukagu supermerkatuan, bagian blaitze hori egin behar dugu eskolan, eta bilatu behar dugu zirrikituak jaso ditzaten halako kantuak.
Eta ondoren, askotan egin behar dira tutoretza saioak, eta tutoretza saioetan gaiei buruz hitz egin behar da. Eta guk gaiei buruz hitz egiteko erabilitzakegu. Askotan gertatzen da, feminismotik, nik horrere lana egiten duelako. Nik horrere lan egiten duelako, baina esan dut, eremu askorekin da jende askorekin esan nahi nun lan egiten dudala, eta askotan gero galdetzen diezu irakaslei, bai, landu dugu, edo feminismoaren transexualidadea ez dakitzer, edo zaintza. Eta galdetzen diezu zer erabili duten klasean, eta material guztia gaztelerazko materiala da. Ez dute ezagutzen zer dagoen euskaraz normala den moduan. Baina tutoretza saioetan, eta nik bi adibide dituzu ariketa modura, baina ikusteko bi adibide ditut, adibide zaintza ardurak familiako sareetan lantzeko, badago karrotxoa narrazioa Uxue Apalozarena oso ona, DBH irun edo laun, tutoretza saioetan irakurtzeko, eta gure familian zaintza sareak nola antolatuta dauden pentsatzeko. Eta hori adibide bat egin daitekena zaintzarekin, baina nik tutoretza saioetan hitz egin behar badut hainbat gairen inguruan, askotan bideoa jartzen ditut, kantua jartzen ditut, kontua da, agian behar dugu laguk osatu baliabide zerrenda bat gai batzuen araberakoa kultur testuekin, baina euskarazkoekin. Eta modu hortara ere, tutoretzetan gauza batzuen berri eman dezakegu. Eta baduzue beste adibide bat, gaueko giroa eta indarkeria matxista lantzeko batxilergorako egokiagoa. Eta azken adibidea, batez ere denboran eta sartzeko, azken adibidea ere bada kulturaren transmisioa landu daitekeela gelaz kanpoko guneetan. Eta bi adibide karri ditute ona ere, nire kasontan ere, nire aizpak ere egindakoa, baina honen inguruan ere askotan pentsatu izan dugulako elkarrekin, eta badelako kezka konpartitu bat. Ezagutzen duzuen nor da nor lehiaketa, eta agian askotan nor da nor lehiaketa egin duzu edo euskararen egunean, edo emakumeen egunean, edo alakoetan, hori egin daiteke kultur eragileekin, ez? Nor da nor jarri, eta beraiek azken batean hori izaten da ez, eskolan jartzen ditugu alako argazkiak, ikasleek egin behar dute alako apustu moduko bat, esateko pertsona hau da, eta horren, gaur egun argazki ateratzen diote, etxera doaz galdetzen dute, bada modu bat beraiek pertsona horien berri izateko, baina apustua dago, saria dago, badago jolasa horrere. Hori egiten da askotan, ez, edo, esan bezala Euskararen egunean talakoetan, baina egin daiteke kultur sortzaileekin. Eta adibide bada, eta orokorrean sartu egiten dira, ez, hasieran guk zalantza genuen, baina behintzat hauen esperientzian ikaragarri sartzen dira, eta gainera oso horretxa da, argazki atera, eta gero gainera badaude Googleen aurpegiak bilatzen dituzten. Esan dut, berehala sartzen dira jolas hortan, ez delako aintzaila gaur egun, ez, argazki batetik norbait bilatzea. Baina ez dago ezabera bat argazkia jarri eta behan izena, nik agian ez diot kasurik egingo argazki horri eta etzai geratuko da ikastetxeko horma batean dago norbait. Jolasean sartzen banaiz, ja, ariketa aktibo hortan bestelako jarrera bat. Eta horren beste adibide bat, baina eskatzen duna lan handiagoa, baina behin egituratuta leku askotarako balio dezakena litzateke kultur testuekin, edo kantuekin, edo pieza txikiekin, eta esan norena da kantu zati hau. Ez dira pertsonak, ez bada kultur testuen ingurukoan. Hau jolas modura, nolabait, agian bide batzuk izan daitezkelako, bestelako bide batzuk pentsatzeko, zirrikituak sortzeko gure ikastetxean kultura zardadin eta blaitu ditzan ere ikasleak. Eskerrik asko eta barkatu zaparra da, blaitzeaz ari garela. Eskerrik asko idatzea. Tartetxo bat badaukagu galderetarako. Pantailaz bestalde zaudetenok gogoratu galderak egiteko helbide elektronikoa erabil dezakezuela edo traola, bestela bitartean aretoan zaudetenek zerbait komentatu edo galdetu nahi badezue. Orain arte emailez galdera baino iruzkin bat etorri da, igual irakurriko dut. Lehenik eta behin, emalea zoriondu nahiko nuke,
Gogoetarako tresna oso baliagarriak eta baliabide interesgarriak eskaini dizkiguzu. Hezkuntza arautuko euskarri eta egitura iraunkorrak aipatu dituzunean, UESIren graduondo aipatu duzu eta Iralek urtetan egin duen lana azpimarratu duzu. Nire ustez, egoera honetan, sekula baino garrantzi handiago hartzen du Iraleren funtzioak. Besteak beste, R600 kurrikulunaren euskal dimentsioa, euskal kulturaren inguruko ikastaroa eta bestelako formazio ikastaroak eskainiz. Irakasleok ere formazioa behar dugu. Zorionak eta eskerrik asko. Oiertzearrak sinatzen dugu iruzkinak. Bai, uste oso kontura datorrela eta ia da birpentsatzen momentu batean ari garela, eta hain juste Iraleren bueltan ere badago ez alako gogoeta bat, eta hain justu ez, jardunaldi hauek egin badira eta beharrak balin badaude, uste dut nahiko argi daukagula ez, baditula gula egiturak horiei aurre egiteko ez. Horre elikatu behar dila eta indartu, eta ez ahuldu, ez? Bai, nik ere galdera baino gehiago, eskerrak eman, nik uste dut zuri entzuten eta batez ere baliabide guztien inguruan horiek eukitzeko hori sartun jatan irakasle bezala hori eukitzeko regin alizateko, ez? Zegere igual egitzen godugu, baina eskuz lagata bezala sentitu zara ero bakarrekan askotan, ez? Eta zuri entzuten eta hori sentituta, igartzen dozu behintzat babertxo batero zerbait hor lanean aldo alizateko, eta orduan, ideiak benetan oso onak irutxu jataz, beraz, eskerrik asko behintzat aldira baino gehiago, esatearen, eskertzen dela, alako gauzak entzutia behintzat. Eskerrik asko, eskerrengatik, baina nik uste dut batez ere badago jende askok egin du lan eta egiten du lan egunerokoan irakaskuntza materialak sortzen. Baina badirudiez, sentsazioa da denok utxetik hasten garela, eta nik uste dut badagoela baditugula egitura horiek erabilitzagun agian utxetik hastearen sentsazio hori izan ez dezagun eta egituratzeko gauza batzuk, ez? Zu duzun sentsazio hori ez izateko besteek, ez? Nolabait, alako babes sare bat. Hizkuntzan irakaskuntzan badugu eta beste eremu batzuetan badugu. Zergatik ez, kulturarako sortu. Ikusten balen badugu momentu hontan kezkagune oso tagia da hilalabiziko, nik uste dut hilalabiziko egoeran gaudela. Nahi dut, urrengo 15 urteek erabakiko dituzte gauza asko, eta orduan, nik uste dut badela momentua babes sare hori guztion artean eraikitzeko. Nik uste jende asko dabil, jende asko ari da gauza bere txikian, gauza on interesgarri askoak egiten, hori koordinatzea eta horri gorputz bat ematea da kontua. Badago beste galdera bat, irekia, kultur transmisioa aurrezkuntzatik? Nik uste dut aurrezkuntzatik ere, kontua da aurrezkuntzan, egia da azken urteotan, lehen adibidez, kultur transmisioa aurrezkuntzan oso kantuak, nik uste dut aurrezkuntzaren baliabide funtseskoa da kultura, eta egia da birpentsatu behar dela eta hortarako baliabidea jarri, baina nire ustez aurrezkuntzan ez eta badakit kezkagune handiak daudela, aurrezkuntzarako baliabide gehiago eta egituratuago daude eta iruditzen zait orokorrean kulturarekin lan egiten dela. Nik uste eta aurrezkuntzan pentsatzeko duguna da euskalduntzeko arazo handia dituzten guneetan, euskalduntzen murgiltze leku batzutarako estrategia gutxiago ditugula, ez? Hor badago leku askotan, ikastetxe askotan esaten da, ez? Aurrek ez dakite euskeraz, nik ere ikastolatik atera ninduten, ez nolako hitz egiten, 3-4 urteak arte, ez nolako hitz egin nahi guztiz euskeraz jakin arte, eta hori uste zuten egon ziren, une batean egontzan ere ama ikastolatik ateratzekotan nolako hitz egiten, eta uste zutelako ez nuela gaitasunik beste hizkuntza bat, gazteleratzen beste hizkuntza bat ikasteko. Gero hartu ziren, kontrolatu arte nola hitz egin nahi. Baina, egia da, adin hori oso komplikatua dela, euskara etxean ez duten entzat. Eta hortarako agian estrategia pentsatu behar ditugu kulturatik ere, hori egia da, Baina nik uste dut aurrezkuntzatik eta behar dela, Ari dira galdera gehiago sartzen. Kaixo Iratxe, zorionak hitzaldiagatik, beti bezain zorrotz. Nik irakasle moduan zubien falta sumatzen dut.
Eta iruditzen zait irakaskuntzarako materiala trukatzeko zubiak edo plataformak sortu behar ditugula utxetik ez abiatzeko. Kultura mintegiaren ideia jasota, oso egingarria. Bai, hori da, ez, lehen esan duguna egon badago, eta egia da iralek ere ez materialak, badaude materialak biltzen dituzten plataformak, baina egia da material guztiak daudela, agian egin behar dela gehiago antolaketa lan bat, galbae lan bat, eta zubi lan bat, bai, hori da. Beste bat, ez da ere galdera komentario baizik, irakurriko dut, eta beste bat ere badago, biak batera irakurriko ditut. Kaxo Iratxe, atzera pausoa, D-eredutik datozenak, aipatu duzu hitzaldiaren hasieran. Behar bada, D-eredua birpentsatzeko unea iritsi da. Erronka handia. Eta gero, hau baldirudi galdera dela, Natxo Urkixok egiten duna, euskal kulturaren zabalkuntza transmisio egiteko, eskolak badu zeregin garrantzitsu bat, zalantzarik ez. Baina berau, bada gizarte mailako zereginean nire ustez. Nola ikusten duzu gure erakundeak arlo honetan? Noski, hezkuntza arautua zari gara hemen hau delako gaia, baina ez azken batean isolaturik ezin du zer egin. Nik uste dut argi geratu dela, eta ez naiz bakarra azken egunotan, ez? Kulturari ez diogula behar besteko garrantzirik ematen, esan nahi dute kudeaketan. Nik beti esaten dut, hauteskunde garaian inoiz ez da kulturari buruz hitz egiten, eta hori oso kezkagarria da. Ez dago kultur ereduen inguruko inolako eztabaidarik, ez dago kulturaren inguruko inolako eztabaidarik inoren partetik. Eta niri hori nahiko kezkagarri iruditzen zait, egon daitezke kultur eredu ezberdinak, egon daitezke kulturara hurbiltzeko modu ezberdinak, baina kontua da gurean ez dagoela izpide ere. Ez da, orduan nik uste dut orokorrean gizarte modura, nik uste dut, eta niretzako lehen esan bezala, bizirauteko, pentsatzeko, nortasunara ekitzeko, maila pertsonalean eta kolektiboan hain tresna funtseskoa izanik, guk egia da, esan dezagun, erakundeetan eta ez zaiola bateri garrantzirik ematen. Oso ohar bat, baina migrazioaz aritzen denean, migrazioarekin lan egiten den guztietan kulturarekin egiten da lan, ez? Migrazioarekin lan egiten denean, beti kulturaren bitartez egiten dira ez jendea nolabait komunitatetan txertatzeko ariketa horiek, ez? Eta kuriosoa da, hori hain tresna garrantzitsua baldin bada, edo baliabideak, nolabait esan bazterretan bizi garenean, hori baldin bada hain funtsezko, zergaitik ez dugun elikatzen eta zergaitik ez dugun tresna hori ematen modu orokor batean, ez? Eta azken iruzkina, bestela, urrengoai denbora gehiago egiten duko diogu, egun hon, hau ere galdera baino igual iruzkina da, doluaren adibidea oso ona izan da, eta irakasleok halako unitateen beharra daukagu. Ez lituzke hezkuntza departamentuak argitaletxeen bidez honelako materialak sustatu beharko, irakasleok irakasteko gaude, baina sortzearena bestelako kontua da. Bai. Bat nator. Nik uste dut gehiago eskaria zen azken batean hortarako baliabideak eman. Eta batez ere nik uste dut, lehen aipatu dugu zubiak, baina unibertsitatea ere ez da ongi erabiltzen, nire ustez, ez? Unibertsitatean badago jendea, badaude baliabideak, badaude eragileak, eta agian unibertsitateari ere eskagen iezaioke bertako eragilei materialak egiteko denbora bat hartzea, ematea, esan nahi dut, ematea, azken batean, Eusko Jaurlaritzatik errexalitzateke esatea, unibertsitateko irakasle batzoi emango dizkiogu lan ordu batzuk hau egiteko, adibidez, horrelako gauzak. Ez da zaila, baliabideak ditugu, gehiago da nik uste dut estrategia batean hartzea. Gelditzen dira beste galderaren bat, baina nik uste mosteko garaia dela. Zorionak, Iratxe, nik uste hitzaldi oso edarra eman diguzula eta iradokizunez betea.